Gaur egun berezia da 3 gauzengatik. Bat, gaur domeka da. Horrek esena dau, gaur Elizara goizela. Gainera, 2, nez eta Eliza eskristau izan, gaur Paskua eguna da. Eta horrek esena dau, jende geixatorriko dala, geixau kantauko dugula korugoan, eta gainera 3 aberri eguna da. Horre gauza guztizek dizela eta gaur gehielek atara dau kongeladoretik horako jamoi handi bat sartuko hau laban. Gainera, egin dau bizkotxo bat, ekarri ditu ostrak baskaltzeko, beraz gaurrekiko dugu baskari oso gozua. Anai etxen ta ezpinten Bukatu niz oan joaitera Ene opilaren egitera Pariserat banuia zen Oi ama eskualerri goxuan Zutandik urrun triste banuan Adios gaixo etxeren denan Adios iberduan Oi ama eskualerri goxuan Zutandik urrun Honek amerikano gertitxu izara garbitzen. Horren ingo duguna hartu gure izarak, eta ez dauz garbitzuko, baina ingo dugu kanpuen gaur egun egualdion dagoela, kanpuen eskeri, horan apurratu zaino gehiago izaten. Adios iberduan Pariseko bizitzian Lan koste zuriaz bangiazen Pio bat paskal hostien da, 2 botia hostien, goiz voltatxo bat egotera. Horra moskor baina hon. Zure berriz ikustian